Gazi gozo hasi dugu astelena, Andere Elosegi piraguistak ez du dominarik lortu. Gaur goizean jokatu du finala eta zazpigarren zailkatu da. Oraindik domina lortzeko aukerekin Maialen Txorraut dago. Txorraut finalerdietara iritsi da K-bat kategorian, bosgarren zailkatuta. Aste artean jokatuko du finala, gogoz dago. Ojalá semifinaleko egunean tokatzen zaizkigun maniobrak garbi ateratzea, baina semifinaleko zirkuitoak itxura daukanez oso gogorra izango da, ondo aztertu beharko dugu, navegazio hau mantentzen saiatuko naiz, baina ikusiko dugu ez, zer gertatzen denez. Beste albiste gazia Jon Ramek eman du. Domina bat eskuratzeko favoritoa zen Euskal Kirolarian, Olimpiar Jokoetatik kanpo geratu da, positibo eman duelako COVID-19an. Olimpiar jokoak ere bukatu dira bestein bat euskal kirolarientzat. Pauline Ado ez da zailkatu surfeko final laurdenetarako, eta Ane Sant Estebanek 28. amaitu du. Gaurko partida irabaziarren aurrera egitea zaila izango duena Clara Zurmendi da. Dagoeneko irabazle den beste euskal kirolari bat Xavier López Aroztegi da. Azken orduko aldaketak medioz, saskibaloi jokalariak lehen aldiz hartuko du parte Olimpiar jokoetan. Juan Txornan Gómez ordezkatuko du getxoztarrak. Bere debutean lori askuratu duen amo migin izia da. 13 urteko japoniarrak urrezko domina askuratu du eskitin proban, street modalitatean. Txamponaren beste aldean dago, Oksana Txusobitina, 46 urterekin, 8. goz hartu du parte Olimpiar jokoetan. Ezustekoak ere izan dira nazioartean, saskibaloian Amerikako estatu batuei galdu egin zuten Frantziaren aurka, 2004ko jokoetatik ez zuten partidarik galdu. 400 metro libretan, Rion irabazitako domina galdu du Katie Ledecky gerilariak. Ea gaurko egunak ezustekorik ematen duen. Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Samata Rebiti. Kati Sitzer bihurtu zen sinboloa. Emakumeek kirol probetan jasate zuten bazterketaren kontrako eta eskubide berdintasunaren aldeko ikurra. Sitzer ikur bihurtu baino 71 urte lehenago, Samata Rebitik garaiko debekuei aurre egin eta maratoiaren jatorrizko ibilbidea egin zuen. Rebiti pobrea zen. Maratoiko irabazleak loria eta dirua lortzen zuela entzun zuen. Eta horregatik, emakumeek parte hartu ezin zuten arren, ez zuen etxi. Eta denborak erregistratzea lortu zuen. Samata Rebitiren aleginetik 82 lortu zen lehen aldiz, Olimpiar Jokoetako maratoian emakumeek parte hartzea. 1984an. Jakina da bereziak direla Tokion ospatzen ari diren Olimpiar Jokoak, eta berezitasun horretan kirol berriak ere izango dira. Ez dira bere horretan kirol berriak, baina bai kirol olimpiko gisa debutatuko duten disiplina berriak. Hawaii uhartean sortu zen surfa, eta 20. mendearen erdialdean zabaldu zen mundu osoan. Euskal Herrian Biarritzen egin zituen loraldiaren lehen pausuak, eta gerora Euskal Kostaldera osora hedatu zen. Atzo egin zuen debuta Olimpiar Jokoetan, ozeanoan egin zituzten erakustaldiak, eta bertan jokatuko dira gainerako proba guztiak ere. Han izan da lehian Pauline Ado Angeluko surflarian, lehen kanporaketa gainditu badu ere, ezin izan du final laurdenetara pasa. Skatinga. Skate deritzon, ohol gurpildun baten gainean ibili eta akrobaziak egitean datza. 1940ko hamarkadaren bukaeran sortu zen Ameriketako Estatu Batuetan Kalifornian, olaturik ez egoenerako surflarien jolas moduan. 1970ko hamarkadan mundu osora zabaldu zen. Euskal Herrian, Santzeski marka izan zen, skatina zabaltzen aitzindari, 1970ko hamarkadaren bukaeran. Bi lehiaketa mota daude Tokion, kalekoa, hau da kale itxurako ibilbide batean egiten dena, eta parkekoa, desnibelak eta bihurgune konplexuak dituen pista batean jokatuko dena.
Japoniarrak izan dira garaileak kaleko modalitatean, Yuto Horigomek eta Mominji Nishiya 13 urteko gazteak eskuratu dituzte urrezko dominak. Parkekoa abuztuaren 4an eta 5ean jokatuko da. Olimpiar jokoen inguruan ba, normalean izaten da festa bat, izaten da jende asko, nik uste bueno, munduaren nolabaiteko arreta guztia hor egoten da, eta egoera honetan ba, nik uste hori ez dela, ez da izango da bueno, olimpiar joko berezi bat, eta egoera honen mundu mailan daukagun pandemiarekin ba, pixka bat nik uste paralelo dijoana, ez da. Nahi beti nahi izaten dugu dominaren bat, ezta? Egia da azkeneko olimpiadetan bai 2012an eta 2016an dominak lortu ditugu, gainez lortu ditugun dominak emakumeenak izan dira, bai 2012an da bai 2016an eta gustatuko litzaiguke ere bai 2021eko olimpiar hauetan domina bat lortzea, ezta? Ni uste kontziente izan behar gehala, olimpiadatan parte hartzea ja nahiko meritu bat daukala. Gainez, gero eta nik uste zailagoa dela, estatu gehiago daudelako, nik uste nivel, kirol nivela ere igotzen ari dalako, eta beraz, nik uste parte hartzearekin ja nahikoa dela. Eta, bueno, ba, dominaren bat lortuko bagenu, nik uste ja hori izango litzakela, ez dakit, notarik altuena lortzeko ba, helburu bezala, ezta. Guri dagokiguena da gure kirolariei laguntzea. Nik uste domina bat irabazten duenean gure kirolariak beraiena da eta gu harro gaude kirolari hori euskalduena delako eta bueno, ba, gure kirolariak emaitza onak ateratzen dituztenean, ba, nolabait harro sentitzen zea, baino ez zuk egin duzun lan bategatik, baizik eta beraiek lortu duten merituagatik eta euskaldunak izanik, bueno, ba, gure kirolariak dialako.